Aitzon gintza. Beratik etxalarrera inen dugu salto. Etxalartik 7 lagunko taldea etorri zaigu. Igo eszenatokira, Uxue Iturria, Olaia Iturria, Martxel Larraza, Leire Iribarren, Janire Telletxea, Igone Arozena, Taino Arozena. Txalo bero bat. Hasi nazi, horretzen barrazi, gero ikasi, eta irabazi, mila esi, eta mila gezi, izan berezi, berezi denak merezi. Sentimendu begiraden alde, eskutan kal, karriz parez pare, rikitisa, gure dantzen gabe, oie gabe, inundik inoare.